Egun on denoi eta ongi etorriak. Kontxik egitaragoa azaldu dizuet, esan bezala lehenengo hizlaria Jon Arana izango da. Bera irakaslea eta psikomotricista da, eta psikopedagogian lizentziatua. Luzaro psikomotrizitate eskolan aritu izan da, psikomotricisten formazioan kolaboratzaile gisa, eta Kiribil gabineteko kidea da, terapia psikomotorra egiten duen gabinete bat Bilbon kokatua dagoena. Iaz ere parte hartu zuen jardunaldi hauetan, mugimendua eta hizkuntza jardunaldietan. Eta gaurko jardunaldian, beldur arkaikoak izeneko hitzaldia emango du. Hitzekin batera, irudiak eta bideoak tartekatuko ditu, bideoekin adibideak jarriz. Esperientzia luze zabala du gai honetan, beldurren gaian, beldurre duten sorreran, eraginean eta trataeran. Atzoko aurkezpenarekin Bilbon egin zuen, oso gustora gelditu ginen, eta gaur ere pentsatzen dut, ala geldituko garela Jon. Nahi duzunean, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, Ainoa, eta eskerrik asko ikasiko arduradunei, esan duzun moduan, iaz ere egon nintzen eta aurten ere konfiantza hori eskaintzeagaitik, reinzidenteak zarete. Esan duzu beldurraren gaian aditua naizela, eta nor ez da beldurraren gaian aditua. Bueno, gustatzen zait bereziki gai hau, eta eskatzen didatenean psikomotrizitateari buruz hitz egitea, beti hasten naiz inkesta txikitxo bat egiten, eskualtzatuta. Lagunduko didazuen zuek ere? Venga, zuetariko nori gustatzen zaizkio terrorezko pelikulak? Ez egitxi. Bilboko entzuleak gazteagoak ziren eta jendire gehiago. Bale, venga. Baina, beste galdera bat. Nori montaña rusak. Bale. Edo puentina. Atzo be puentina, jente pilo. Batek espadu eskua altzatu, behar bada honetan, nori gustatzen zaizkio drama hundiak zinemara joatea eta negar egitea. Negar batza. Eta gero zinematik atera eta ze bat negar egin dudan ze ondo. Ze txarto pasatu dudan. Ez da apur bat arraroa, joatea lekuetara ordaindu, alegin bat egin txarto pasatzeko, kuriosoa da, ez da. Bueno, umei ere olakoak asko gustatzen zaizkie. Pentsatu apur bat, Txano Gorritxu, 3 txerriak eta 3 antzumen ipuinetan, terrorezko trilogia horretan. Zenbat ume, hasten zaite, egia da, 3 urtetik aurrerako ipuine direla, baina esperientzia izango duzue, hasten zaitela kontatzen, 3 txerriena, eta 8 agertzen denean, korroan baldin badaude umeak, bizpairu ume, altxatu behar dira, handik, bueltatxo bat eman, edo zuen gana joan, eta hankatik eratu, emozio altuko ipuinak dira, haientzat, kontu zibili behar da horrekin, gero ikusiko dugu. Eta jolasa bai, gustatzen zaizkie beldurrean oinarritutakoak, eta adibide bat jarriko dizuet, bale? Bueno, ikusi duzu, terrorezko jolas hau. Naiz bideoa zerratu, ez pentsa. Provokazio bat egin dizuet, baina ez da iruzurra, ez da adarra jotzea. Nik hor benetan ikusten dudala beldurraren aztarna. Ia, hitzaldiaren amaieran zuek ere ikusten duzuen. Horrek ez du esan nahi ados egon behar duzuenik nirekin, baina ia ikusten duzuen esan nahi dudana. Ikusten duzuen hor atzean beldurraren aztarna hori. Beldurrak gure bizitzako bide lagunak dira. Baina zerbaitetan laguntzen digute. Badauka funtzio lagungarri bat.
Beldurraren gaia oso zabala da eta ikuspegi anitzetetik hitz egin daiteke horreri buruz. Adibidez, biologo batek esan aldizue, ikuspegi evolutibo batetik, beldurra gure espeziea sortu baino lehenago, askoz ere lehenago, milioika urteak lehenago, bazegoela gure planetan. Dinosauroek izango zuten beldurra. Eta beldur horrek lagundu zien superbizitzen. Hori nahiko argia da. Beraz, gure maleta genetikoan badakagu ja beldurraren kontua errotuta hortxe. Gero guk zer egiten dugun erreflejoekin eta herentziarekin beste gauza bat da. Gero guk bilakatzen dugu beste gauza bat hizkuntzaren laguntzaz eta gizartearen eraginez. Antropologo batek esan aldizue zentzu soziala hartzen duela beldurrak. Adibidez, beldurraren zenbait deribazio, lotxa edo errudun sentimentuek laguntzen digute erlazio sozialak erregulatzen. Zer izango litzateke? Norbaitek pertsona batek ez daukanean ez lotxarik, ez errudun sentimenturik, psikopatian dago, ez? Behar bada, ez dut oso altu esango, baina behar bada morala ere garatzen da beldurraren laguntzaz, ez bakarrik beldurraren laguntzaz, baina beldurrak igual bere parte daukabe bai moralaren garapenean, akaso. Psikologo batek ere esango dizue beldurrak badaukala zer esana gure izanaren eta gure portaeraren egitura horretan. Zelan ez, atxikimenduaren portaera horretan ikusi aldugu beldurraren aztarna bai. Beldurra neurri baten eraginda, umea lotzen zaio amari. Ama ez dagoenean, ondo eza hori, sortzen den ondo eza horreri, beldurra deitu aldiogu. Orduan, ezinbestekoa daukagu beldurra bai superbizitzeko guk ere. Eta ausartuko nahiz izatera beldurrak ere papera handia daukala garapen simbolikoan. Jorratuko dut hori astiroago. Baina beldurrak ere laguntzen digu garapen simbolikoa egiten. Baina beldurraren beste ñabardura batzuk torturatu baino ez gaituztela egiten sensazioa daukagu. Absurdoak direlako. Nok ez dauka beldurra absurdoren bat. Larregizkoak direlako. Beren jatorria ulertzen ez dugulako. Eta gainditu ezin ditugulako. Kikiltzen gaituztelako gure aukerak murriztuz. Eta orduan, beldurrak askotan suntsitzaileak dira gure bizitzan. Hezitzaileak garen neurrian, ia zer egin aldugun, ñabardura oie positiboak eta ezkorrak orekatzeko, ia zer egin aldugun. Bueno, hau da nire tesia gaurkoa. Beldurra gure bizitzako bide lagun deserosoa, da askotan, suntzitzailea ere, baina beste aldetik eraikitzailea izan daiteke. Ea begiratzen diogun beldurrari beste begi batzu ez. Zer egin aldugu potentzia hori orekatzeko. Bueno, lehenengo gauza, igual beldurrari buruz apur bate hausnartu eta begiratu nondik datorren, zelan garatzen dan, eta psikomotrizistok badaukago paradigma teoriko bat, hau asaltzeko, ez da paradigma bakarra izango, ez da behar bada honena, baina guri balio digu honek. Gure lana ulertzeko, umekin pasatzen zaizkun gauzak oiei zentzu bat emateko. Beldurrak gure programazio genetikoan badatoz ere, gure behar biologiko eta evolutiboei lotuta, oso modu goiztiarrean gure esperientziei ere lotzen zaizkie. Gure esperientzian sortzen dira, bebai beldur konkretu batzuk. Eta esperientzia goiztiarrean bi norabide aipatuko ditut. Bata da gorputzaren sensazioen norabidea. Gure esperientzia, txiki-txikia garenean, lehenengo urte horretan, oso lotuta dago gure gorputzen sentitzen ditugun sensazioekin.
Sensazio, badakizu editzen dira esterozeptiboak, zentzumenetatik eta etortzen direnak, interozeptiboak, hor gure barrukoak eta zela sentitzen ditugun, eta propiozeptiboak, gure gorputza espazioan zelan kokatzen denari buruz. Hau da, abiadura, postura, garrabetatean arabera. Horiek ezagutzen dituzu, ezta? Manual guztietan etortzen dira. Hori da norabide bat. Eta beste norabidea da komunikazioa, edo gizarteratzea. Hasiera batetan, behar bada, amarekin bakarrik. Hemendik aurrera ama, ama deituko diota ama funtzioari. Ama funtzioari, ez ama biologikoari, bale? Bueno, esperientzia goiztiar bi hauei lotzen zaizkien beldurrei guk beldur arkaikoak deitzen diegu. Ikusiko dugu, orduan, zeintzu diren nire ustez, edo gaur aipatuko ditudan bi beldur arkaiko hauek. Lehenengoa da, gorputzaren osotasunaren galerari buruzko beldurra. Gorputzaren osotasuna galtzearia. Badirudi, ez dagoela dudarik gure gorputza bat dela eta osoa dagoela, baina ikertzaile guztiek aipatzen dute hasiera batetan umeak dituen sensazioak ez direla guztiak bateragarriak. Bere sensazioak zatikatuta daudela. Eta horrek suposatzen duela askotan beldurren bat. Jaiotzen den momentutik umeak umearen gorputzen dinamika batzuk esartzen dira. Adibidez, gosearen mina eta asebetetzearen lasaitasuna. Gorputza bete, sensazioa, hemendik pasatzen dela, eta gorputza hustu. Gorputzatik zerbait ateratzen dela eta galtzen dela hortik. Gorputza bildu egiten dela, beroarekin, eta gorputza biluztu egiten dela, eta hotza, bere badator. Etzan egon, airean altzatua izan, hor, propiozepzioa, zelan dabilen, eta zelan manejatzen diren umeak. Lo egon, esna egon, amarekin egon, bakarrik egon, eta holako dinamika asko esartzen dira umearen gorputzean, umearen esperientzian. Esperientzia hauek ziklikoak dira, errepikakorrak dira. Erritmikoak, eta orduan patroiak sortzen dituzte. Horri esker badua umea gauzak aurre ikusten. Horri esker bakarrik ez, gainera, sensazio guztia hauekin batera dator amaren komunikazioa. Sostenguak eta erabilerak. Winnicottek aipatzen zuen moduan, ezta? Sostengua eta erabilera. Ez da egiten den hori. Sensazio batzu beraz atseginak izango dira, beste batzuk ezain atseginak eta beste batzuk zuzenean mingarriak izango dira. Eta komunikazioari buruz zer? Komunikazioarekin batera datoz hitzak, kantak, begiradak, laztanak. Eraginak, erreakzioak, atzera likadurak, horiek danak egoten dira amarekin. Oso aberatsa da interakzio hau, oso konplexua. Guzti honek osatzen duen multzoa gizaki bakoitzarekin ezberdin gertatuko da. Ez dago modurik historia pertsonal bat berriro errepikatzeko. Ez da nabarreben artean, ez da bikien artean. Baina denok daukagu garapenerako antzeko programa. Informazioa prozesatzeko antzeko modua. Emozio erregistro berdintxua eta komunikatzeko lanabez berdintxuak ere, beraz, ezberdinak gara denok, baina beste zentzu batetan berdinak gara denok eta horregatik posiblea da ikerketa bat egitea, gure inguruan. Amarekin zaintzak eta komunikazioak emango diote aurrari mundua ulertzeko aukera. Dinamika bakoitza, lehen aipatutako dinamika bakoitzaren zentzua, eta aurreikuspena zer datorren orain, honen ostean hau dator. Eta horrela zentzua hartzen dio denboraren pasaerari eta komunikazioari.
Eta batez ere, amak ematen diona, umeari da, norberaren jarraipenaren sentipena. Hau oso kontzeptu ez da erresa azaltzeko, baina klabea da. Norberaren jarraipenaren sentipena. Norberak jarraitzen duela izaten. Gauzak aldatzen dira, etengabe, gure inguruan, baina norberak dauka jarraipen bat. Eta hau azaltzeko gaztelaniaz irakurriko dizuet testu bat, Antonio Damasioarena. Antonio Damasio neurozientifikoa da, eta honek uste dut horrek balio erantzia daukala, psikologoa ez delako, baina hitz egiten duelako, psikologoek hitz egiten duten gauza askori buruz, baina beste nonbaitetik dator eta, bueno, polita da. Horrela dio Antonio Damasiok. Lo normal en la vida de un sistema es cambiar de manera continuada junto con el medio que cambia con él. Cada cambio está subordinado al mantenimiento de su identidad como sistema, jarraipenari. Por lo tanto, podríamos decir que una relación entre continuidad y discontinuidad es ante todo una relación dialéctica. Es una relación de regulación por contraste entre dos procesos que son opuestos, que son casi antagónicos. Continuidad, discontinuidad. Berria dena eta aurreikusi aldu dana. La construcción de un sentido de sí mismo, es decir, de una manera de sentirse para con el entorno, empieza ya en los primeros meses de vida y corresponde a reunir, a armar esquemas emotivos de patrones recurrentes de experiencia inmediata. Patrones emotivos, honek garrantzia handia ematen dio emozioei, Antonio Damasio, horregatik da hain interesgarria. Esto es lo que hace que en los primeros meses de vida uno se perciba a sí mismo y al entorno como un mundo estable y familiar. El input sensorial de por sí es siempre nuevo, pero la mente nunca se comporta como si fuera nuevo. Nos comportamos como si todo lo que nos rodea fuera normal, estable, conocido, familiar, pero cada percepción es única y nueva. Entonces se desarrolla desde un principio, diríamos por una parte, esa cara de la medalla, la continuidad, como la sensibilidad a lo que es canónico, es decir, a lo que nos es familiar, y por otro lado también una atención a lo que no es ordinario, a lo excepcional. Eta hor jartzen da, dinamika hori, dinamika dialektiko hori. Norberaren jarraipen sentipen honetan, baina, agertzen dira beti zuloak, etenak. Eta zulo eta eten horiek beldurgarriak dira. Zerk eragiten ditu zuloak eta etenak? Gehien baten, gorputzeari buruz hitz egiten ere garela, gehien baten minak. Edo, aurre ikusi ezin diren sentsazioak, sentsazio bortitzak bebai, horregatik hainbeste garrantzia ematen digu umearen sostenguari eta erabilerari, umearen gorputzaren erabilerari. Ikusi duzu, igual bideoren batetan edo zoritxarrez zuzenean pediatra batek zelan hartzen duen umea hankatik eta edo ia zelan doan moroaren erreflejoa berpa. Segurazki, behin egiteagaitik ez dela ezer pasatzen, baina hori baldin bada portaera normala, ez dago modurik aurre ikusteko eta lasaitasun batekin norberaren gorputzaren jarraipena sentitzeko. Baina edozein umek eukiko ditu bere mina dosia gizakia jaiotzeagaitik, hori segurtututa dago, ez dugu bilatu behar duguna da bestea. Baina minak etorriko dira, irritazioak eta gaixotasunak, hortzak ateratzen direla, kolikoak, fin, amatxu badoa nora doa, bakarrik nago. Baina beldur guzti hauek ez daukate oraindik leku psikiko bat. Egia da psikismoa hasiera-hasieratik hasten dela garatzen baina oraindik ez dago nahiko garatuta hori memoria baten gordetzeko. Hala ere badakigu memoria bat dagoela. Guk deitzen diogula gorputzaren memoria edo esaten dugu horiek gogorapenak engramaturik gelditzen direla gorputzean. Ez dakigu oso ondo ze demontre den engramaturik, baina erabiltzen dugu nolabait azaltzeko oso ondo ulertzen ez dugun gauza bat. 3 urtera arte, gorputz galerari sor zaizkion beldurrak
oso sakonak dira. Ordura arte bereziki ondo tratatu beharra dago aurraren gorputza. Ja, hortik aurrera txarto tratatu alduzu. Bueno, 3 urte arte ondo, Gero, beldur horiek gainditzen badira ere, nolabaiteko aztarna utziko dute. Umen jolasetan oso ondo ikusten da hori. Berriro ingo dute hasierako bideoari erreferentzia. Orain, hasten gara ulertzen apur bat nondik doan, kontu hau, zertan jolasten ari den umea? Oraindik ez, ezta? Baina hortik doa. Umeren jolasak zerrikusia dauka gorputzean errotutako esperientzia txarrekin. Gertatzen da umeak jolasten dutenean, plazterean daudela, eta horrek despistatu egiten gaitu. Jolasa beti ematen da plazterean, baina jolasaren edukia beste kontu bat da. Jolasetan ez ezik, trastornoetan ere asko ikusten da, beldur arkaiko hauen aztarna. Janeariarekin lotutako trastornoak ugari, ez da? Betetzearekin, eta esfinterren kontrolarekin, eta egoten diren trastornoak ere, ustutzearekin zerrikusia dauka. Goitik ustutzea ere posiblea da, eta horre ere trastornoak daude. Mugimenduari inhibizioa, askotan horrek jaustearekin eta sustoiekin zerrikusia dauka. Umea beti sustoan dago, mugitzeko, eragiteko. Ukitzearen inhibizioari, nik badaukat kontaketa bat, guraso batzuk joan zirela Txinara, ume bat hartzera handik, Txinatik, eta esaten zidaten, lehenengo astean ezin genuen ikutu umea. Ezin genuen umea ikutu. Gaixori jartzen zen, ikutu ezkero. Imaginatzen duzu, 2 urteko ume bat ez duela usten ikutzen, zelako egoeran dagoen. Arropa kentzearen zailtasunari lotuta, zenbat umeri kentzen dizkiogu jertxea edo galtzerdiak, eta badirudi haiekin batera badoala azala bebai. Ikarari lotutako trastornoak, ume batek entzuten du etxeko txirrin eta zelako alertak eta zelako ikarak soinuekin. Gure gabinetean, inoiz obraren bat dagoela hortik eta taladro bat agertzen dela, ume batzuk jartzen dira. Eta eroan behar ditugu umeak ikustera taladroa. Beste bideotxo bat hau ilustratzeko. Hutsa! Hutsa oie? Esperientzia minimo bat baldin badaukazue, holako edadeko umeekin ikusiko duzue zelan dagoen jesarrita. Atentzioa deitzen dizue, honek? Ez dago bape ondo jesarrita. Hankak luze-luze, bizkarra orobilduta, eta ikusten da ez dagoela egonkor. Argi dago, umeak ez duela lortu bere kabuz postura hau. Beti bezala, egun bategetik ez da zebe pasatuko, baina hau bada ohitura, umea jausten da. Eta jausten bada denbora guztian, eta ez bada autonomoa, eta beti desorrekan baldin badago, bere mundua eta bere beldurrak igotzen joango dira, eta bere autokonfiantza jaisten, klaro. Hau gorputzaren galerari buruzko beldurrak. Orain beste bigarren beldurra. Honekin familiaridadea handiagoa daukago eta da atxikimendu figuren galerari lotutako beldurrak. Atxikimendurako portaera oso indarra handiko portaera da. Instintiboa. Baina ikusiko dugunez, instintiboa jaiotzen dena gizakiotan gero beste gauza bat bilakatzen dela. Balonek oso argi esaten zuen. Esaldi labur batetan esaten zuen. Egitura sozialak, egitura fisiologikoa hartu eta egitura psikikoa bilakatzen du.
egitura sozialak, egitura fisikoa edo fisiologikoa hartzen du, psikikoa bilakatzeko. Esaldi labur batetan, matizazio asko egin daiteke, baina polita da, ezta? Adibide moduan. Amarekin egoteko desioa, beharra, grina, sortzen da, eta behar hau egunero frustratu egiten da. Eta, atzo esaten ziguten batzuk, ezta? Baina benetan uste duzu, umea abandonatzen dugula? Eta bai, egunero. Arestu protestarik egiten umeak, abandonatzen duzunean. Gero zenbat trastorno bai, ohera joatekoarekin, eta ez? Bueno. Eta, baina orduan, zelako kulpabilidadea sortzen da, gurasoengan, umea abandonatu, umea txarto pasatu, eta, bueno, lasai, beharrezkoa da, umea abandonatzea, apurtxu bat. Bere dosian, problema da dosian kontua, horreka beti bezala, bizitza honetan, jing eta jang, horrekatzea oso zaila da. Baina, esaten dudana da, umea falta hau ordezkatzeko, amaren falta hau ordezkatzeko, hasten dala, astiro, mugimendu psikiko bat egiten, eta mugimendu psikikoa da simbolizazioa. Txiki-txikitek ikasten da, txupetearekin, eta gero beste goza batzuekin adibidez, Freudek oso argi utzi zuen, bere liburuan, plasteraren printzipiotik hartarago, más allá del principio del placer, duela 100 urte idatzitakoa, han deskribatzen du ume baten jolasa. Ezagutzen duzu edenok txirrikaren jolasa. Fort da, alemaneraz kanpoan hemen, bueno, deskribatuko dut oso harin, bale? Ume batek, urte tardiko ume batek, badauka egurrezko txirrikatxo bat eta lotuta dauka kordel batekin. Eta orduan bere jolasa da desagerraraztea txirrika hori, baranda baten atzetik, eta gero tiratzen duenean agertzen dela. Eta orduan, desagertzen denean txirrika, berak esaten du fort, bueno, o esaten du, eta gero agertzen denean a. Eta Freudek esaten du, intrigatuta dino. Zertan ari da jolasten umea, zergaitik denbora guztian hainbesteko grinarekin desagertuta agertu. Berak esaten du, amaren agerpena eta desagerpena simbolizatzen ari dela jolas honekin. Eta lehenengo bider entzuten duzu lau esaten duzu. Freud honek nun zeukan burua ba, pesikola eginda edo. Baina ez, hau ikusten dugu, konstatatu egiten da, ikusi egiten dugu, umeen jolas askotan. Adibidez, ezkutaketaren jolasean, hau jartzen du beti adibide, danok daukagulako, edo danok daukagulako esperientzia ume txikiekin. Imaginatu 3-4 urteko ume bat, eta berak eskatzen dizue, izkutaketan jolasteko. Badaukalako esperientzia hori. Eta orduan, zuk esan dizu, bale, venga, nor gelditzen da kontatzen? Nor gelditzen da? Heldua. Beti. Orduan, buelta ematen duzu, eta hasten zela kontatzen. Bat, bi, eta 10, banoa, ematen duzu buelta, eta zer ikusten duzu? Antxe umea. Ipurdi atera eta burua bebai, txartu izkutetuta, edo zarata egiten. Kortinen atzean, baina zarata egiten. Eta, ai ama, umea, tonto atera zaitu umea. Eta orduan asaltzen diozu. Beitu Gorka, beitu Ainara. Egin behar duzuna da, ondo izkutatu. Eta ni bila noanean, zu, ni engainatuz, eta libratu egiten zara hemen. Eta umeak, bale, berriro. Eta berriro gauza bera. Umeak ez du konektatzen guk daukagun gogorapenarekin. Gure gogorapena jolas honena da lehia jolasa. Bata bestearen kontra janok irabazten duen, baina umeak ez du konektatzen honekin. Beste gauza batetan jolasten ari da. Zertan jolasten ari da? Desagerpena jolasten ari da. Desagerpena ez da nola nahiko gauza, ez da gauerdiko estula, hau da, gauza oso importantea.
Eta jolas honetan, berriro ere ikusten dugu, beldurra dagoela horren atzean. Plazterian jolasten da? Klaro, ez dago jolasik. Baina hor dago hori. Eta zergaitik gelditzen da heldua kontatzen, eta ez umea. Umeak nahi duelako jolasaren kontrola. Eta kontrola daukana da izkutatzen dena. Zeperak nahi duenean jolasa amaitzen da. Eta umeak ez du aguantatzen 10 segundo baino gehiago. Horregatik ez da izkutatzen ondo. Ba ez badan tontoa zuzaren, eta ez duzun topatzen. Ez da fidatzen. Eta orduan, Freuden umeak ere gauza bere egiten zuen. Amaren agerpena eta desagerpena antzestu, baina kontrola eukita. Ze umeentzat mingarria da, ama agertzea eta desagertzea, baina kontrolik gabe. Ez daki, noiz desagertuko den zenbat denborarako zergaitik, hori bere esperientziatik at dago. Eta umeak jolasten duenean izkutaketan eta txirrikan kontuan gogorapena dauka abandonoarena? Ez dauka. Ez dauka konstientea. Dauka beste hori, inkonstientea, engramatuta, edo deitzen duguna. Hori badago. Freudek esaten zuen inkonstienteak ez duela ezerra hasten. Akaso, egia izango da. Eta orain jolas batzuetan ikusten dugu umeak desagerpenaren jolas honetan gelditzen zaigu duda, ia jolasten den desagerpena den amarena ala berarena. Gure behar intelektualek eskatzen digute, bereizteko, ez da, beldur bat datorrela gorputzatik eta beste beldur bat datorrela amarengandik, baina errealitatea izaten da globalagoa eta beldur bi hauek uztartu egiten dira eta ume adoptatuetan hori ikusten dugu oso ondo. Amarengandiko aldentzeak zauria egin die gorputzean. Bai, hala dago liburu bat Nancy Newtonek idatzitakoa adopzioari buruzkoa, deitzen dela El niño adoptado. Ez da oso originala, baina El niño adoptado. Eta gero azpititulua dauka La herida primaria. Oso gomendagarria. Ikusiko dugu hau ilustratzeko beste bideotxo bat. Hasi baino lehen kokatuko zaituzet bideo honekin. Orain ikusiko duzuen sekuentzia guztia errepikatzen ari da bigarrenez neskato honek. Neskato hau. Eta nik ikusi nuen sekuentzia guztia, eta zen nuen, ostras, errepikatzera doa. Hartu nuen telefonoa eta arra grabatzera. Ez dakit hori. Gaur egungo legeekin hori oso bidezkoa denik. Zelan erresistidu, tentazioa. Eta orduan grabatu nuen bigarren hau. Bera, esan nahi dizuet, bigarren ez egiten ari dela, ikusiko duzu zelako lana dan. Beste gauza bat, ume honek ez dauka atzerapen mentalik, nagusitxoa daia 5-6 urterako bidean dabil, eta badirudi dagoela 2 urteko jolas bat egiten. Ez dago atzerapen mentalik. Gaur egun neskatu hau oso maja dabil, oso ondo doa. Ikusten duzunez bideoa moztuta dago, zuek ez egoteko hemen 5 minuto ikusten, zelako lana hartzen duen neskato honek pilotak batzen. Gero ez eskatu bere gela ordenatzeko, batzeko. Ez da pentsau ez. Hau bai. Ja. Eta psikomotrizitase gaiztoa, ez dio laguntzen, pilota bat. Bueno, apur bat bai.
Horral dago beste bat. Aquí. A ber, bai. Aquí. Bat, maidazu niri. Niri. Dona biota. Badi, hiru. Oso ondo. Ekarri. Guztiak topatu behar ditu. Danak. Ez da gelditu behar bat bezkanpoan. Aquí. Funtzeskoa da hori. Hortxe. Eta orain zer? Hori, orain zer? Danak daude batuta. Oraindik bila dabil. Kuboa nahi duzu? Olo! Olo! Venga, bota. No. Bueno, zertan ari da jolasten, ume hau? Sakabanatzera eta batzera. Sakabanatzera eta batzera. Eta hau da bere jolasa. Gorputz galerarekin lotuta dagoela esaten dugu guk. Sinestu alduzu ala ez. Baina, eta aurreko umearen jolasa orain ulertzen da hobeto? Edo nik esan nahi dudana ulertzen da hobeto? Pilotak leku batetik sartu, mutur batetik sartu, bestetik agertu umearentzat hori dala gauza emozionagarri bat. Eta zoratu egiten da. Pilotak desagertu egiten dira, eta badaki agertuko direla beste aldetik, eta hemen agertu dira. Eta zelako emozioa. Gauza batzuk galdu egiten direlako eta berreskuratu egiten direlako. Bere gorputz sensazioak bezala. Gure lehenengo beldurrak, gorputzaren galeraren beldurrak dira, ustu, desegin, jauzi, apurtu, zuritu, amputatu, ito, zapaldu. Hori bai terrorezko pelikula. Beraz, umeen gorputzak ondo tratatu, ez abandonatu, eta gaitasun simbolikoa agertzen denean ja, jolasten utzi. Libreki, plazerean eta komunikazioan. Honen adibide, umearen gorputza ondo tratatzeko adibiderik argiena eukiten dugu Loxi institutoan, ezagutzen duzu ez da, entzunez behintzat. Emi Piklerrek egindako institutoan, egiten duten lana, ikaragarri ederra, eta gure Txokler Andreak oso ondo ezagutzen duenea, eta gero kontatuko diguna. Bernard Couturièrrek, guk haien gandik edan egiten dugu asko, esaten du umeek jolasten dutela beldur arkaikoen aurrean indartzeko. Badaudela beldur arkaikoak gorputzari lotutakoak, eta berak aipatzen ditu urtutzea, itotzea, zapaltzea, zatikatzea, suntxitua izatea. Desagertzeari lotutakoak daude, bebai, bakardadea, norbera galtzea, ama galtzea, nork ez du gogoratzen txikitako episodioren bat non galdu egiten dala. Gogoratzen duzue? Gogoratzen duzuen guztiaz. Beste beldur, esperantza eta desio, intentzio berarekin jokatzen dira. Hau da, umen jolasak ez dira bakarrik beldur arkaikoak eta usatzeko, beste gauza asko jolasten dira bebai, geroago. Gauza gitxi, gauza txikia izatearen sensazioa usatzeko. Guztia alduntasun sentimentu fantasiosoa jartzen dira abian. Bigoskik esaten zuen ume bat jolasten duenean, buru bat altuagoa da. Hori polita. Jolasak bakarrik ez.
jolasak bakarrik ez dira beldurrak usatzeko umeak daukan lanabes bakarra. Bere gurasoekin kontaktua da beste bat, atxikimendu figurekin kontaktua da, eta ondo tratatua izatea da beste bat. Baina, bueno, gauza teknikoetara mugatuta, adibidez hor daude ipuinak. Umeak ja edade bat daukanean, ipuinak eta ulertzeko, ipuinak gustatzen zaizkio, eta bereziki gustatzen zaizkio hoiek, terrorezko trilogia, eta eskatzen dute, berriro, eta gainera buruz dakite, ez aldatu koma bat, eskatuko dizutela koma hori bere lekuan jartzeko. Orduan zertarako demontre nahi duzu nik kontatzea berriro. Ai, bai, eskizu kontatzen duzunean. Eta ondo amaitu behar dira, ipuinak. Eta kontuz, ume guztiak ez daude prest ipuin hori entzuteko, edo zin modutan entzuteko. Kontuz ibile behar gara, umeen erreakzioekin. Ukatzen badizkiegu beldurrak, umei, ez diegu mesederik egiten. Esaten badiego ez dagoela otxorik, ez orginik, ez munstrorik, ez dira kontsolatzen. Haiei buruz hitz egiten badugu, haiekin, umeekin, beldurrei buruz, berriz, egoerak imaginatu alditu. Egoere horiekin jolastu, irudikatu. Eta honek bai, efektu lasaigarria daukala. Ipuin batzuk. Adibide bat, ipuina, Gaxuxaren istorioa. Ikasik argiteratutako ipuina da, Álvaro Beñaranek idatzita eta bere alabak irudikatuta, margoztutakoa. Simplea bezain efikaza. Hor kanpoko mailan dagoela, erosi bat. Gaxuxaren klarion magikoa. Gau hartan, Gaxuxak, oianera joatea erabaki zuen. Oianean barrena zijoala, otsoa agertu zenaren atzetik, eta zera pentsatu zuen, nora ote doa Gaxuxa, jarraitu egingo diot eta gero agian jan egingo dut. Bazijoan Gaxuxa oianetik, tipitxapa. Orduan, sorgina agertu zen haren atzetik eta zera pentsatu zuen. Nora ote doa Gaxuxa, jarraitu egingo diot eta gero agian nire etxera eramango dut. Bidean aurrera zijoala, munstroak Gaxuxa ikusi eta zera pentsatu zuen. Nora ote doa Gaxuxa, jarraitu egingo diot eta gero agian nire zakuan sartuko dut. Eta hendik beste astun bat falta da. Iritsi naiz ia, pentsatu zuen Gaxuxak. Bidean aurrera zijoala, mamuak Gaxuxa ikusi eta zera pentsatu zuen. Nora ote doa Gaxuxa, jarraitu egingo diot eta gero agian izugarrizko sustoa emango diot. Oianaren amaierara iristean, Gaxuxak klarion bat atera zuen motxilatik. Eta ate bat marrastu zuen zeruan. Sorgina, otsoa, mamua eta munstroa Gaxuxaren atzetik sartu ziren. Handik gutxira, Gaxuxa atera egin zen. Atea itxi zuen eta giltzapetuta gelditu ziren otsoa, sorgina, munstroa eta mamua atera ezinean. Eta Gaxuxa pospozik itzuli zen bere etxera. Ondo amaitzen da, Gaxuxak nolabaiteko laguntza magikoa dauka, oraindik hemen pentsamentu magikoa hor dago, ez dago kontraesanik, total, otsoa be, noiz ikusi dute beraiek otso bat. Nok ikusi du otso bat, ezpada telebistako dokumentaletan. Zer esanik, ez mamuei buruz, eta sorginen bat nik ikusi. Mamuak ez dakit, baina fantasmaren bat bai. Baina umeak asko apresiatzen ditu bai ipuin moderno hauen umorea. Begiratu beste bat oso polita. Ezagutuko duzu hau bai, ez da? Klasiko bat da, ja gaur egun. Amets gaizto nire armairuan. Nire armairuan bizi zen amets gaizto. Oheratu baino lehen, itxi egiten nuen beti armairuko atea. Beldurra ematen zidan begiratzeak ere.
Ohean sartutakoan, kirika egiten nuen batzuetan. Baina gau batean erabaki nuen betirako libratzea amets gaiztoz. Gela ilundu orduko nabaritu nuen ohera urreratzen zitzaidala. Ting, ting, ting. Orduan argia piztu eta ohe ondoan jesarrita ikusi nuen. Alde hemendik gaizto horrek bestela tiro egingo dizut, esan nion. Ez dakit zergaitik eta nola tiro egin nion. Amets gaizto negarrez hasi zen. Ni sututa nengoen, baina ez hainbesteraino. Isiladi gaizto hori, aita eta ama iratzarriko dituk bestela, esan nion. Ez baitzuen negarra atertzen, eskutik heldu nuen, eta ohean sartu, eta armairuko atea itxi. Uste dut armairuan beste amets bat dagoela hau bezain gaiztoa. Baina ohe hau ez da aski zabal hirurontzako. Beste klasiko bat dira, adibidez, ez dut irakurriko, luzea da, eta piztiak bizi diren lekuan, mori zendakena, izugarri polita da, baditu marraski batzuk ikaragarri ederrak, eta gainera dauka esaldi bat, niri ipuinak asko gustatzen zaizkit, eta egon naiteke beste ordu erdi bat ipuinen barrukoak eta aztertze, baina ipuin honetan esaten da esaldi bat. Umeak monstruak ezagutzen ditu, monstruekin egiten du bizitza bat, baina azkenean aspertu egiten da monstruekin eta joan nahi du bere etxera bera maite duten leku batera. Eta orduan badoa, baina monstruak esaten diote, ez zaiteztela joan, jango zaitugu, hainbeste maite zaituguta. Da mori zendaken esaldi bat. Jango zaitugu, hainbeste maite zaituguta. Honek konektatzen du oralidadearekin eta beste mundu bat zabaltzen da. Psikoanalistentzako, beste mundu bat hor. Amaitzen joateko, ez da? Amaitu behar, ez da amaitzen. Bueno, bale. Umen jolasetan beldur batzuen adibideak. Adibidez, saltoari buruzko beldur bat. Gure entzumena oso selektiboa da, baina bideoak ez dira bape selektiboak, eta dan harrapatzen dute, eta entzutea zurrunbilo hori, izaten da. Hemen dago, psikomotrizista bat, gure laguna Javi, laburu, maixua, eta ume batzuk saltatzen ari dira. Eta ikusiko dugu neskato bat orain igotzen dena hortik. Hauxe, neskato hau, ikusten duzue? Egiratu, bere erreakzioa. Ume honek saltatzen duenean. Ikusi duzue? Moviola dakago hemen. Begira. Eta hasiera batetan ezin da despegatu hortik, baina psikomotrizistak ikusi du. Eta beldurra dio saltoari, baina ipuineko umeak esaten zuenean ez hainbesteraino. Eta berak ikusten du, zelan besteak saltatzen duten, eta berak ere probatu nahi du, baina bera doa, aragora, saltatzera. Ez dago inor bultzatzen duena, aragora joateko. Baina handik goitik ere naiz eta bere kabuzkoan laguntza behar du. Eta handago, bere begiradarekin laguntza eske. Umek askotan ez dute eskatzen ozenki edo esplizituki laguntza edo beldurraren adierazpena, baina beti egongo da espresio bat beldur horrena. Hor egon behar dugu guk, gure formazioarekin eta gure sensibilidadearekin hori ikusteko. Hasiera batetan igual ez da erresa, baina, bueno, hasten bagara ikusten beldurraren zera leku guztitatik,
eta obsesionatzen bazarete beldurrakin ni bezala. Hasiko zarete leku guztietan ikusten. Me voy a dormir. Hor nago 5 urteko ume batekin Voy a jolasean. mi casa de monstruo a dormir. Bera etxean barruan dago, eta ni monstrua naiz. Eta berak provokazioak egiten dizkit. Baina ez da ateratzen etxetik. Calla, que no puedo dormir. Calla, que no puedo dormir. Sí, soy muy malo. ¿Qué? ¿Un qué? ¿Cocodrilo? ¡Oh! ¿Hacemos una pelea de monstruo contra cocodrilo? Venga, aquí. ¿Hacemos una pelea aquí? Venga. Ah, vale, yo estoy quieto aquí. Y te espero para que vengas a pelear conmigo. Ume hau beldur zaku bat da. Zen. Un cocodrilo. Salve. Eta beti hitz egiten du monstruei buruz eta beldurrei buruz, baina inoiz ez da usartzen, ez da hurbiltzera, bez, horlako Ven batera. aquí a pelear conmigo. ¿Hasta arriba? Ah, Begiratu zelan hurbildu beharra dago ume honengan. ¡Ah! ¡Ay, que me muerde el cocodrilo! Dana den hau egoera terapeutiko bat da, eta ni nago apur bat bultzatzen. Bestela, ez dago zertan bultzatu beharrik, horretara, umea. Baina, apur bat. Chúfalo. Suabe, suabe. ¡Ah! ¡Ah, te tengo! Oh, oye, no me hagas daño de verdad. Berehala umeak Vale, aquí nos hace daño. Y ahora le paso para el ataque. Me preparo. ¿Tú eres un monstruo? Sí. Sí. Yo que no. Estoy preparado. ¡Ah! Oye, pero si me... Oye, ¿qué es esto yo? ¡Ah! Tú, para darme el pelo. ahoskera oso txarra dauka, baina hizkuntza maila oso altua zen. Eta erabiltzen zuen asko desaktibatzeko. Jolasan. ¡Que te como! ¿Qué te dejo? Y lo ves en la mitad. ¡Ah! ¡Ay! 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 ¡Cocodrilo! Hau da lehenengo bider igotzen dela nire gainean eta nire kontra borrokatzen duela. Eta hor ikusten ez lan disfrutatzen duen bere guzti alduntasunekin, bere dominioarekin. Me marcho de aquí. Baina, esain besteraino. Ay. Ay. ¡Criatura! Ah. ¡Monstruo malo! Ay, que yo me quiero marchar de aquí. Ay.
Begiratu zelan aldentzen den, zelako kontu handiarekin doan bere etxera berriro. Monstruo. Vete feo. No, no, porque me has mordido, me has pegado. Ai, beldurra. Ai. Beste egoera bat. Ume bat dinosaurioen esposizio batetan dago, eta hortxe dago dinosaurio mekaniko bat. Argi dago ume honek ezagutzen duela figura hori, eta badaki hortxe atrilean dagoela botoi bat, eta botoia sakatu ezkero dinosaurioa mugitzen dela. Hori badaki, argi ikusten da, eta orduan badoa. Baina kontukoa. Orain galdera da, ume honek zer egingo du orain? Berriro joan eta berriro sakatu, eta 10 ez egiten duenean, antxe geldituko da. Venga, ya está, hala, agur. Beste gauza batera, bai. Oin, beste honek. The innocent victim. Chase. Esta barregarria. Ume honek zer egingo du orain? Ez du txisaik egingo hor. Aste beten. Hau da, ilustratzeko diferentzia bat. Noiz doan umea beldurraren bila eta beldurra jolastera, eta topatzen badu pertsona bat prestu beldur horrekin jolasteko bere neurrian, ala noiz dan beldur bat jausten zaiona gainean, beste batek sorpresaz gainera eraginda, modu txarrean, eta horrek zelako aztarna usten duen, zelako uzkurdura, zelako ondorioa daukan horrek. Nik esaten dut, hasiera batetan, edo lehenengo adibidetan, beldurra eraikitzailea dela, umeak jolastu ahal izan duelako bere neurrian, bere mailan, berak nahi zuen moduan, aurre ikusita gertatuko zena, eta bestea ez da eraikitzailea, suntzitzailea da. Umeri jauzi zaiolako gainean, eta ez duelako izan aukerarik aurre ikusteko, kontrolatzeko. Bata da jolasa, kontrolpean egiten dena, plazerean, komunikazioan, libreki aukeratuta, eta bestea da jolasa ez dena. Bueno, orain ikusten da hasierako umearen jolasean beldurra? Bai, utzi behar zaie umei jolasten, beren beldurra. Askotan jolasten dute, jolas guztiak ez dira beldurrean oinarritutakoak, baina asko eta asko bai, guk pentsatzen dituguna, baino gehiago. Bueno, beraz, hori, orain arte, hau esan, egin ezazue beldurrarekin zerbait eraikitzailea umeekin, alba da. Sorte hon, lan horretan.